Kidek Brasilen egiten dau lan MST-arekin, eta MST-a da mugimendu sozial bat nekazariekin lan egiten duena, eta emiten dauena eskubidea nekazariei Brasileko legediaren arabera, legeak esaten dau landak ez badie erabilera sozial batetarako erabiltzen, landatu edo zehozer ez bada egiten, espropiatzeko ahalmena daka estatuak. Hortan, mugimendu sozial honek egiten dagoena da, saiatu horretaz baliatzen eta lur gabe dauden nekazariei lurra ematea. Behin hori eginda dagoela, eta legez gauzatuta dagoela, mugimenduak saiatzen da bigarren pauso bat ematen, eta da nekazari hauen produkzioa enpresa sozialen bitartez, bai kooperatibak edo bai asoziazioak, salmenta egitera edo produkzioak gauzatzera, kooperatibismoaren bitartez. Eta behin lur horiek lortutakoan eta gu hor sartzen gara, hor dago gure lana, pixka bat hor dituzten nekazal eta ganadu kooperatiben eta aholkularitzan edo pixka bat kooperatiba horiek sendotzean, hortan oinarritzen da. Gu ez gara maila politikoan eta ez gara sartzen, da batez ere aspektu teknikoetan. Eroski tiene todos los años, Eroski trabaja en colaboración con Mundukide y todos los años oferta una plaza para trabajar como expatriado en el estado de Paraná, en Brasil, dentro del proyecto que tiene con el MST. Lo que se trata con la colaboración entre Eroski y Mundukide es intentar llevar la experiencia profesional o laboral cooperativa que tenemos a lo largo de los años en nuestra cooperativa, en este caso en Eroski, intentarla llevar a Brasil, asesorando, acompañando a las pequeñas cooperativas que surgen en los asentamientos del MST. Por ejemplo, este año pasado, 2015, hemos trabajado prácticamente la mitad de nuestro tiempo en una cooperativa de un asentamiento del MST que se llama Cooper Junior, y lo que hemos hecho ahí es un plan integral de trabajo. MST-ekin daukagun erlazioa dator 2000 batetik edo, pixkat beraiek ona gure arrasteko esperientzia ezagutzera hurbildu ziren. Hemendik arutza ere jendea joan zen, beraien esperientzia ezagutzera. Garai hartan Mundukidek truke programak urtero egite zituen, jendea etortzen zen. Eta 2006an egin genuen hango 18 kooperatiba ezberdinetako 18 personentzat kurso, 3 hilabetetako kurso bat hemen. Etorkizunera begira gu zentratzen gara asko hezkuntzan, formazioetan. Batez ere kooperatiba honetan orain hondikan gutxi da zena, baina sortzen ari diren, gero eta gehiago sortzen ari diren horreitan, danetara ezin garen ez heldu dauden partaidei formakuntza ematen. Mundukide, kooperazio kooperatiboa.